gizonek uler dezaten, gizonek uler dezaten, galdezkan ator esaten, aita bertsolari batzuk horko kezkak aldauzkaten, horko kezkak aldauzkaten, gizonek uler dezaten. Ez dira bat bita hiru, ez dira bat bita hiru, euren holtza eta armairu, euren holtza eta armairu, baina aita bertsolariak aita diren ez dakigu, aita diren ez dakigu, ez dira bat bita hiru. Behin hau entzun nuen aizu, behin hau entzun nuen aizu, naizen ion egin kasu, zuk behintzat beste amatxo batekin utzi dituzu, zuk behintzat beste amatxo batekin utzi dituzu. Guren aitari alto, guren aitari alto, oianak saiotan kanpo, ez dago saioengatik, baizik aurrak dauzkalako, baizik aurrak dauzkalako, guren aitari alto. Basaiatzen aizu lertzen, basaiatzen aizu lertzen, ni nola ibiliko naizen, menopausia garaian umeari mokoak entzen, umeari mokoak entzen, basaiatzen aizu lertzen. Baietz ibili trantzean, baietz ibili trantzean, haserre denak lertzean, ta zoiananekin goatu hirugarren etortzean, hirugarren etortzean, ta haserreak lertzean. Haserrean nabil trebe, haserrean nabil trebe, maiz ez lertzea detxede, zeirakiten egoten naiz menopausi gabere, menopausi gabere, maiz ez lertzea detxede.